Ze instrumentuak jotzeko arnasketa ondo menderatu behar da. Ariketa batzuk egin nahi. Bai. Zuek ere hartu etxeko kandelak. Ez. Justu kontrako egin behar dezue. Aizea, poliki botata, sua dantzan jarri behar dezue. Oso ondo. Beste bat egingo dugu. Hori papera. Orain papera paretaren kontra jarri eta putz eginez bertan mantendu. Zuek ere hartu papera eta saiatu. Uf, bombardino eman behar dezun, baina ikusita zenbat aize botatzen duzun, tuba emango dizut. Tuba? Txikitatik izugarri gustatu zait. Banengoen bani. Lehenengo, pikatu alanduko dugu. Egin nik bezala. Oso ondo, orain ligatu egiko dugu. Primeran, ikasle bikainak zerate. Ezaugarri bereziak ezagutu nahi? Jakina. Den dena ikasi nahi dugu. Begira, bombardinoa giza hotxaren antzekoa da. Abestu. No, no, no. No, no, no. Bai, enekin hainbeste gauza egin zitzakeenik. Orduan, autu bada, beste hau bombardinoa, eta hori? Hau, tuba ertaina da. Ah, erregistro ezberdina egingo du orduan. Hori da. Hau, tuba handiena da. Erregistro grabena daukana. Hau, tuba ertaina da. Erdiko erregistroa daukana. Eta hau, bombardinoa edo tuba txikia da. Erregistro altuena daukana. Eta sordina hauek zer dira? Bat tubarentzat eta bestea bombardinoarentzat? Ez, biak bientzat. Honek, soinu aldatzen du. Begira. Ea? Iepa! Bai?
Eta beste honek? Honek etxean ikasteko balio du. Begira, jarri kaskoa. Bai, honekin. Jotzera animatuko alzaret, eh? Bai! Zu bai, nik partiturak ekarriko dizkizuet. Egin, nik egiten dudana. Horrela ezin dut, altuegia dago. Badakit, buelta emango diot partiturari. Eta orain bai. Ez, nik goian behar dut. Erabakita, tuba ikasiko dut.